Suave, trote, pulsazioa bajatu, ondo 50 indaz. Bajatu hor. Astiroa komisa. Ariketi hasi bihar da benerako, jaun dago eta marringurun komisata. Astiro. Trote, tranquil. Arnasi baina movimentu zago zela. Segidu movimentuen, baduk zuen pori handi. Venga, prest. Pasen. Fuerte, segi. Astiro, hartu arnasi zurretik, botagotik. Pentsau pultazioa bajatu bizuzela, 20 segundo dukuz bajatzeko. Bai, bota. Segi hor, bajatu arte 150 ingurure. Segi hor, astiro. Ariketi amaitzen da, 150 bajatu zuen, Sobe, venga, karioka hor alboz, esku kursetan. Aldatu movimentue. Ez, amaitu zu. Se supone que hacía usar. Amaika eperitxoz. Bajatu pultazioak, 150. Habe lorde minitxu baten bajatzean, 3 soi izia. Bajatzen da baina. Vale.